Kaixo Joseba, egunon, nigo izanen naiz, eta gaude Mutrikun Laranga auzoako pikua landetxea eta jatetxean. Goazen barrura. Berez baserri bat zan hemen, eta horren aldamenean zegoen pikua zuhaitz handi bat. Eta handik dator pikua izena, eta 100 urte baino gehiagoetan, behintzat, printzipioz, pikua izena eduki du hemen egon zan baserriak, eta gero, jatetxe landetxe prestatu gendunean, jarraitu dugu pikua izenakin. Baserri honetan bizi izan naiz, nire aita jaio zan baserri honetan, eta landetxea zabaldu genuen 2009 urtean, nire senarrak Luisek zabaldu zuan, eta 2015an istripu bat eukizoan, eta horren ondorioz 2016an alokatu genuen, 2020ko azaroaren bukaerar arte. Eta hor ja berriro hartu dugu guk, eta momentuz aste bukaeratan zabaltzen dugu. Daukagu jatetxea eta daukagu landetxea. Eta hemengo espezialidadea da zapua, txuleta eta rodaballoa parrillan. Eta gero daukagu landetxea, dauzkagu 6 gela, bakoitza bere komunakin, eta gero daukagu apartamentu bat alokatzeko. Orain nahi baldin baduzue, parrillara pasa gaitezke, eta Luisekin batera zapu oso goxo bat prestatuko dugu, zuek ikusi dezazuen nola prestatzen dugu. Orain aurkezten dizuet Luis, nire senarra, dala gure etxe honetako parrilleroa, eta hemen dauzkagu osagaiak. Zapu beltza da, baina garbituta jarri dugu, ja salakenduta eta txukunduta. Eta hemen dauzkagu limoiura, olioa, baratxuria txikituta, perrejila txikituta, kaiena eta gatza. Hasteko olioa botatzen diogu inguru guztian, eta orain gaineti botako diogu gatza. Eta orain parrillara doa. Zapuako orain egon behar du 8-10 minutu alde bakoitzetik gutxi gora bera, segun zuak zenbat indar daukan, hor gutxi gora bera 8-10 minutu. Zapua derrau ondarruko lonja batetik dator, Safa arrainak dira, eta Andoni eta bere lankideak saltzen digute hemen gastatzen dugun arrain guztia. Gehien eskatzen dana zapua eta txuleta da, baina rodabailua parrillan danak geratzen dira, inoiz ez dut horrelako rodabailo goxorik jan. Zapua egiten da bitartean, joango gera sukaldera, eta prestatuko dugu baratxuria kaienakin sartainean. Olioa bota dugu, baratxuria botako dugu, eta gero jarraian kaiena botatzen dugu. Orain ja, hasiko gera azken prozesuakin. Atera zapua, orain ja ebakiko dugu, limoia bota, orain ja botako diogu, orain perrejila botako dugu sartainera, orain botako diogu gainetik, eta hau gutxienez 2 aldiz egiten dugu. Listo, prest dago gure zapua. Joseba, hemen daukazu zapu ederra, eta nahi duzunerako hemen gaude pikua landetxea eta jatetxean, Laranga auzoan, Mutrikun. Agur, hurrengo arte!